Bravo. Oso sari pozgarria izan zen nire lehendabizikoetakoa. Idatzi egiten nuen, baina egunerokoak eta aurkeztu nintzen eta orduan irakasle nintzen, lanbide eskola batean Gasteizen. Ordezkoa nintzen eta ordezko nintzen hau ere gaixotu nintzen, sekulako gripearekin edo anginakin. Eta hoean nengoela deitu zuten esateko irabazi nuela. Eta pozaren pozez altxatu behar izan nuen eta gurasoei deitu, lagunekin ospatu. Sendatu nintzen. Markatu egin zuen, nolabait ere hartua nuen erabaki inkonstientea, poliki-poliki literaturarekin bizitzekoa. Beraz, hor hasten da, nolabait ere nire hasiera, hastapena. Eta denboraren poderioz konturatu naiz, literaturak baduela mendeko hartzeko ahalmen bat. Eta nolabait ere nire egunerokoen jarraipen bat ere bazela liburu hau. Mutiko potolo batek gimnasian ze gaizki pasatzen duen kontatzen du. Eta irakasle gaizto batek ze gaizki pasarazten zigun. Eta ikusten da, ondo harrapatu niolanik, ze hemen marrazki batian azaltzen da apaiz bat, nun eta arpegia seko berdia dakan. Eta esaten nun, bale, koloriak ere gauzak adirazteko baliodik. Eta halako impulsoak oain, urte hoie pasata eta distantzian ikusiz, ikustezu, protagonista absolutoa dela mutikoa, eta orduan beste guztiak azaltzeiala inguruan bere mundua osatu nahian bezala. Niretzat ere, izan zela aukera berri bat ez koloretan lan egitekoa, eta geho, beak ez du esan, baina dizari bat spoiler bada. Alegia, beste bat etorriko danaren seinale. Eta etorri zaila. Oso pozgarri izan zen Matias Ploffen erabakiak liburuarekin irabaztea eta honen berri izan nuenean aurkeztu nuen Baserria izeneko lan hau. Eta ausardia, oso posible zen ez irabaztea. Baina zorionez irabazi nuen eta horrek ere autoafirmazio moduko bat ematen dizu. Beti zalantzan gaude, nondik tiratu, nondik joko, eta berehala egin nuen proposamena Ereinen argitaratzeko, orduko ura bezala eta Antjonekin ateratzeko. Gaia gordina da. Uste dut aurrentzat oraindik ere azukre gehiegi erabiltzen dela, ipuinetan, testuetan, historio fantastiko egiak eta ondo, da gero errealitatearen zahartakoa datorrez. Halaxe jaso nuenik historia honen berri, irakurle moduan, txarri batek laborari etxe bateko baserrian sartu, zehaska irauli eta zehaskako umea hil egin zuen, jaten hasi zen, hobeto esan da. Txerria epaitu egin zuten, heriotzera zigortu zuten. Behar bada kontalariarekin gozatu nuen gehiago, historia oso gordina delako bestea. Glaziologo bat, Alpeetan, Bereket izenekoa, urtzen ari den glaziarroietako batean, bi gorpu topatu ditu eta piztia baten eskeletoa. Piztia edo gizakia. Eta ikertzen hasiko da eta behar bada bi historiak elkartuko dira. Berez testua konplexua da. Eta guri tokatu zaigu irudigileoi beste hizkuntza batian transmutazio egin horrena, gure terrenoa pasa, baina errespetatzia ere komplikazio hori nik ez dut notario lana egin naiz. Edo gutxiago oraindik ere forensearena. Erdek lurpeatu nahi testua. Orduan, eta ridikula iruditzen zait apaingarri oraindik ere. Ez dakit, 3 aukera horiek bastante ingo nituzke. Orduan, mamia heldu eta ikusi, hemen zerria. Eta ikusten dut, zerri asko da hola ipui hortan, kontakizun hortan. Labankakoak eta beste bikoak ere bai. Saiatu naiz, konposak eta egin ez da ilustrazio bakoitzian, nun eta elemento desberdinak nahaztegian. Eta hor, ari bat, konstante bat dana da, zerri baten buruaren perfil hori. Sugeritua, toki aldatua, tamaina aldatua, eta bar, ez? Esango nuke oso belaunaldi indartsua datozela, neskak gehien bat, baina eta sariak ematen dizu konfiantza pixka bat.
eta ausardia, ez? Dabilenai gertatzen zaio. Dabilenak aukera gehiago ditu, geho izateko, geho eskuratzeko, geho sortzeko. Eta sorkuntza lanetan, batak eleikatzen du hurrengoa. Eta ez baldin baduzu publikatzen ere, ze hori aberasten ari zera. Eta beraz, ni gonbidapena luzatzen diet noski, eta gainera, sari honetan, ez da, 40 urte, ez da kasualidadea, oso jende importantea da, hortik pasatu dana, ez da, Maria Asun Landa, Atxaga, lehendabizikoak, ez da. Beraz, aurrera,